Egun ondan hori, ikasturte berri honen aurrean, uda pasata, espero dut uda hon bat izana guztiok, ikasturte berri baten aurrean gagoz. Ikasturtez ikasturte aldaketa asko dagoz. Bai obretan, baita ikasgaietan, taldekatzetan, hainbat aldaketa dagoz. Ikastolak betiko moduan, ikasle bakoitzaren onena bilatzen dago, arlo individualean, arlo kolektiboan baita be. Eta erabakiak hartu beharra dago. Familiekiko daukadan lehenengo mesua, konfiantza izatea da. Konfiatu egizuen, ez da batzutan ondo ulertu ez, hartu duguzan erabakiak umengan pentsatuz direzala. Bai? Eta zuon konfiantza behar dugu. Bigarren mesua da, betiko moduan, konfiantza hori be aukide izuela, zio zer behar duzuenean gugana jodagizuela. Badakizu non gagozan eta entzuteko preste egongo gara beti. Arazoa edo hobekuntza edo ardurea danadalakoa berba egiteko, aztertzeko eta konponbide bat bilatzeko. Eta beste barik, ikastola osotzen dugun guztion aldetik ikasturte on bat izan daizuela eta hementxe egongo gara zuon zain. Ondo izan.